Ukrainiara joan da Tolosako 46. abesbatza lehiaketako saria. Glier Institute Female Choir koruak irabazi du aurtengo edizioa. Ukrainiako abeslari gazteek folklore eta polifonia sailetan gailentzea lortu dute. Euskarazko obra ondoen abestu dutenak ere beraiek izan dira. Europako kantu koralen sari nagusirako puntu gehien ere ukrainiarrek jaso dute. Musika sakra eta erlijiosoren sailean Esloveniako Ingenium korua izan da txapelduna. Publikoren saria ere hauek eskuratu dute. Epaimeiko kideek 46. edizio honetan parte hartzaileek oso maila honean abestu dutela nabarmendu dute. Sailez sail honela geratu da aurtengo palmaresa. Polifonian Kieveko taldea nagusitu da. Letoniako Maska izan da 2. eta Asturiasko Aurum 3. Musika herrikoia sailean Glier abesbatza izan da lehenengoa, Maska eta Aurumen aurretik. Musika sakrako sailean Esloveneko Ingenium lehenengo, Erresuma Batuko Chapter 5 2. eta Bielorusseko Glago Best 3. Musika profano sailean Ingenium taldea izan da onena, Errumaniako Anatoli eta Erresuma Batuko Chapter 5en aurretik. Ikuslei dagokionean, aretoak bete ez diren arren, 100 lagun bildu ditu abesbatza lehiaketak Santa Clara eta Leidorreko emanaldietan.